Enpresaburuak lehen da bizi esango digu, gure proiektua negozio gisa ulertu behar dugula. Eta ondoren, negozioa zer den jakin dezagun, zera esango digu. Negozioa eroslearen beharrak asetzeko eta saltzaileari etekina emateko diren ondasunen eta zerbitzuen produkziarekin, banaketarekin eta salmentarekin zerikusia duen eragiketa komplexua da. Gaur egun produkzioaren kontrola etekina lortzeko helburuz enpresak zuzentzen eta antolatzen dituzten enpresa buruen eta jabe pribatuen eskuetan dago. Beraz, negozioaren xede nagusia bezeroa zainduz etekina ateratzea da. Etekina zer den azaltzeko zera esango digu. Etekina, ekaia ekoizteko egin den inbertsioaren eta ekaia salduz lortu den irabaziaren arteko aldea da. Beraz, lehen da bizi, gure ekaia egiteak eta bezeroaren eskuetan jartzeak zenbateko kostua izango duen jakin behar dugu. Kostua, horra hor beste hitz bat ekonomiaren arloan askotan erabiltzen dena. Kostua, ondasun bat erosteko edo ekoizteko jarri den diru kantitatea da. Erosketen kasuan, kostua ondasunaren prezioa da. Erosketa EPK eginezkero, kostua kalkulatzeko prezioari entitate finantzarioak kentzen digun interesa gehitu baino ezta egin behar. Produkzio kostua kalkulatzea zailagoa da. Produkzio kostua kalkulatzeko hiru arlo hartu behar dira kontuan. Batetik, ekaia ekoizteko behar den lehen gaiaren kostua. Bestetik, ekaia ekoizteko behar izango diren langileen kostua. Eta azkenik, ekaia ekoizteko behar izango den kapital erako inbertsioaren kostuen batez bestekoa. Baina kostuak kalkulatzen hasi aurretik diseinu industrialaz hitz egingo digu. Diseinu industriala modu errazean definitzeko esango digu ekaien ikuskera formalaz arduratzen den arloa dela. Ondorioz, esan daiteke, diseinu industriala, ekaia, formaren aldetik, estetikoa, erabilgarria eta ekoizteko zein saltzeko egokia izan dadin arduratzen den arloa dela. Enpresa buruei ekaia merkaturatu aurretik, ekai horren alderdi guztiak kontu handiz aztertzea komen zaie, Aldez aurretiko aldi horri kasu gutxi egiteak, porrot garestiak ekar baititzake. Diseinu industriala ekaien garapenaren alderdi bat da, eta oso loturik dago ekoizpenari, zientziari, materialen teknologiari, marketinari, paketatzeari eta ergonomiari. Oro har esan daiteke, bezeroaren eta ekaiaren arteko harremana zenbat eta estuagoa den, Orduan eta aukera gehiago daukala diseinu industrialak ekoizpenean parte hartzeko. Kontsumitzaileei zuzenduriko ekaien diseinua, garapena, ekoizpena eta paketatzea diseinu industrialaren ardura izaten dira. Autoen motorrak edo egazkinen egoen mekanismoak ingeniarien lanak izaten dira, baina autoaren ikuskera erabakitzea diseinugile industrialenak. Diseinu industrialaz arduratzen direnak, ingeniarien, artisten, zientzialarien, ekonomialarien eta soziologoen arloetan jantziak izan ohi dira. Izan ere, era askotako eskaerei egin behar diete aurre. Batzuetan, ekai berari kontrakoak diruditen ezaugarriak eskatzen zaizkio. Sendotasuna eta sentiberatasuna transmititzea, komunikatzeko balio izatea, zaintze errazekoa izatea, kostu handirik gabe ekoitzia ahal izatea, ahalik eta preziorik merkeenean saltzeko modukoa izatea, eta abar. Horra hor, diseinu gilearen erronka aparta. Gaur egun, ondasun edo objektu baten diseinuak berarekin batera kalitate agiria eraman oidu. Kalitateagiriaren agiriaren bidez, ekaiaren diseinuaren prozesua eta ekoizpenarena kalitaterik goreneko irizpidez eginak daudela bermatzen da. Enpresa txiki eta ertain askotan, diseinu gileari berari agindu oizaio, diseinuaz, ekoizpenaren antolakuntzaz, ekaia nola paketatu behar den erabakitzeaz eta erakustokietan jartzeko moduaz arduratzeko. Jakina, diseinu gilea ezertan hasi aurretik, marketina arduratzen denaren gandik kontsumitzaileen guztuen gaineko ikerketak jasotzen aleginduko da. Izan ere, bizitzeko estiloaren eta ohituren aldaketek zeresan handia izaten dute, ekaiak saltzeko orduan. Hori dela eta, ia ezinbestekoa da merkatua aztertzea. Asterketaren bidez, egin nahi den ekaiaren zein den merkaturik errentagarriena eta zenbat erosle aurrikusten den jakiten da. Horrela, diseinu gileak zenbat ekai ekoitz dezakeen jakingo du. Hori guztia jakinaren gainean dagoela, diseinu gileak ekaia diseinatzeko aski datu dauzka. Beraz, ekaiaren ikuskera formala lantzen asteko moduan dago. Ekaia lehenago esan dugun bezala, formaren aldetik estetikoa, erabilgarria eta ekoizteko zein saltzeko egokia izan dadin diseinatu behar da. Horra hor ekaiaren itxura grafikoa. Horrekin eta txostenarekin has gaitezke lanean. Lanean diot zerbait esatearren. Oraindik bideragarritasuna aztertzen ari baikara Txostenean argitzen da, ekai hori egiteko behar izango dugun lehen gaia. Eta baita, aurrikusi dugun ekai kopurua egina alizateko behar izango dugun lehen gai kopurua ere. Lehen gaia definitzen duten liburuetara jotzen badugu, onelako zerbait esaten zaigu. Lehen gaia ekoizpen prozesuaren lehen fasean agertzen den eta inolako eraldaketarik jasan ez duen gaia da. Oroar, naturatik jasoa izaten da. Nekazaritza lurretatik eta meategietatik besteak beste. Dena dela, lehen gai gisa hartu hoi da, enpresa baten ekoizpen prozesuari hasiera emateko erabiltzen den gaia ere. Naiz eta, aurrez beste enpresa batean eraldatua egon. Burdinazko, xafla edo odiak, paketeetan etorri hoi den buztingorria, zirkuitu elektrikoak egiteko ariak eta abar horiek beste enpresa batzuei erosiko dizkiegu gero gure makineriarekin eraldatzeko. Lehen gaia eskura daukagula lanean hasteko moduan izango gara. Diseinu gileak esan digu dagoeneko lana nola antolatu behar dugun ahalik eta kostu txikienarekin etekinik haundiena lortzeko. lehen gaia hartu, eraldatu, ekaia itxuratu eta salmentatokietan jarri bitartean, zenbat langile behar ditugun lanean ere esan digu. Baita, bakoitzari dagokion zeregina zein den ere. Batzuek, lehen gaia eraldatuko dute, ekaiaren piezak lortzeko. Beste batzuek, piezak apainduko dituzte, ekaiari ikusi den itxura emateko. Beste batzuek pieza horiek lotuko dituzte ekaia eraikitzeko. Beste batzuek ekaiak probatuko dituzte kalitate maila betetzen dutela egiaztatzeko. Beste batzuek ekai bukatuak paketatuko dituzte salmenta tokietara eramateko. Beste batzuek ekaiaren publizitatea egiteko argazkiak eta bideoak egingo dituzte. Beste batzuek ekai paketatuak salmenta tokietara eramango dituzte bezeroari esku eskura jartzeko. Horrela, ekaiaren ekoizpenean eta banaketan parte hartzen duten langile guztiak zerrendatu arte. Informazio horren arabera, badakigu zenbat soldata, zenbat hilabetez ordaindu beharko dugun. Eta, kanpoko langileen zerbitzuak, esaterako, gure ekaia dendetaraino eramango dituztenenak, zenbateko kostua ekarriko diguten. Azkenik, ekaia ekoizteko behar izango den kapital erako inbertsioaren kostuen batez bestekoa kalkulatu behar da. Kapital hitzak esan nahi ugari dituen arren, errazena aipatuko dizuet. Kapitala enpresek ekoizpenerako metaturik daukaten ondasun multzoa da. Bi kapital mota bere izten dira. Alde batetik finantza kapitala edo diru kapitala. Inbertsioetarako erabiltzen den baliabide ez materiala alegia. Eta bestetik kapital fisikoa edo kapital ondasunak. Ondasunak eta zerbitzuak ekoizteko erabiltzen diren makineria eta hornidura besteak beste. Beraz, ekaia ekoizteko erabili den enpresaren kapitalaren batez bestekoa kalkulatu behar da, gure ekaiaren kostuei eransteko Enpresa buruak dagoeneko, proposatu diogun ekaiaren kostuak, hau da, ekai ale guztiak ekoizteko eta banatzeko gastuak nola kalkulatu adierazidigu. Horain, prezioa jarri behar diogun. Prezioak eragin nabarmena izaten du ekaia merkatura ateratzerakoan. Ekaiei amaika prezio jarri hoi zaizkie. Eskaintza prezioa, likidazio prezioa, merkealdiko prezioa, erosketa prezioa eta abar. Baina bideo honetan bi prezio ikusiko ditugu. Kostu prezioa, hau da, ekaia lortzeko gastatu diren kantitateak hartzen dituena, beste batzuren artean, lehen gaiak eta osagarriak, soldatak, energi konsumoa, paketatzea eta gastu orokorrak, Salmenta prezioa, hau da, erosleak ekaiaz jabetzean ordainduko duena. Gehienetan, salneurriak argitaratzean zergari gabe jartzen dira beza esaterako prezioan sartuta dagoen ala ez aparte adierazioi da. Kostu prezioa badakigu, baina ez salmenta prezioa. Gure ekaiari salmenta prezioa ezartzeko, gure bezeroen ekonomia maila eta gure ekaiaren antzeko beste ekaien salmenta prezioak kontutan hartuko ditugu. Salmenta prezioa erabaki eta gero, kostu prezioa kenduko diogu eta emaitzarekin, alegia etekinarekin konforme baldin bagaude, aurrera, gure ekaia bideragarria da. Ez pagaude konforme, bertan behera utzi egitasmoa edo beste begiratu bat eman zertan hobe daitekeen ikusteko. Horra bada, ekaia bideragarria den ala ez jakiteko moduetako bat. Dena dela, bideragarritasun azterketa egin eta gero, bideragarria dela aurrikusiarren, aurrera egitea beti izango da apustu bat. Azken finean, azterketa hauen xedea, apustuaren arriskuak ahal bezain beste saiestea baino ez da. Nik bideragarritasun azterketak baiezkoa ematen badizue, aurrera egitea alkatuko nizueke. Animo! Urrengo arte eta ongi pasa azte buruan.